Hondarribiko trainerua goi mailan eta gorengo postuetan aritu da azken hamarkadan. Eta ibilbide hori Tostatik bertatik bizitu du abantari honek. Galder Espondak 23 denboraldi daramatza Jaioterriko elkartean eta Tostako arraunketaren gaziak eta gozoak bizitu ditu bitarte horretan. Kaixo Galder, ongi etorri. Kaixo, mi esker. Kirol eskaintza zabala dago Hondarribian. Zu noiz eta nola hasi zinen arraunean? Ni hasi nintzen, ez dakit, 10 urtekin nola, probatu nuen lagun batzukin eta udako ikastaro batean, baina hori lehengusu bat zegolako monitore bezala do. Eta gero ja, 6. mailan nagola, ja probatu nuen ja astea da denboraldi bezala Lebinetan. Eta bai, hari justo momentu berean eskubaloia, futbolean ibilintzen bai, 3 gauzak batean, ja erotzeko moduan, eta gero ja utzi nun, eta arraunakin ibilintzen bakarrikan. Ordutik igaro dira 23 urte, 34 beteko dituzu horten, kasi gabe bizitza erdia baino gehiago arraunean daramazu. Itxura du kirol honek bete-betean harrapatua zaituela? Ba, ez dakit, azkenean, baina ez nintzen oso komentzituta hasi, ez dakit, pixkat etxetikan ere baita bultzatuta, lehengusuak eta ibiltzen zidelako, eta gero, bai, ez dakit, hemen aurkitu nuen jendeagatik edo zelagun egin nituen, eta oso gustura ibili naiz urte guzti hauetan, bizi izan ditu esperientzia pila bat, eta egia esan horrek nik uste dut batez ere gehien lotu didanak edo elkartari izan dela jendeak, eta bertan aurkitu dituan lagunak azkenean urte guzti hauetan. Nola nahi ere, zuke etapak erretzen egin zenuen gorako bidea, gazte mailetan behin nola egiten da aulki mugikorretik finkorako urrats hori? Modu naturala izaten da edo? Ni gogoratzen dut lehenengo urtea oso gogorra. Batez ere, aldatzen zen dena guretzako, guk ez genuen baku fijoa egiten ezertako, ergometroak guztiz ezberdinak, eta berriro hor jartzea ergometro horietan ikustea zenbakiak zirela juveniletan baina asko sokerragoak, gogorragoak, minak, gorputzeko mina uretara jo, baina orain nik ikusten dudan desberdintasun handiana, orain gogaraiekin dela lehen entrenatzen zela askoz gehiago edo askoz luzego. Bai. Eta lehenengo hilabete hori atetzen ginena denak nahaztuta, gaina akoekin zuken zenuen inoiz arraun egin dira traineruan, beraiekin atera, eta 3-25 minutoko, 3 ordu erdiko. Eta joten zinen itxera, pero txikituta, ezin zinen atxaldean ella sofatik altxa, eta gaina igandian bultatu hartzinen berriro. Esan zen, ostra. Eta nik oroitzapena ona, segero ja udako jartzen zera, baina lehenengo hilabete horiek eta aldaketa hori pertsonalekin itzat oso gogorra. Lehen trainerurako bidean, bigarren ontzia da arrobikoentzat zubia. Zukerean egin zenituen lehen dabiziko 5 traineru urteak, 2010-tik 15 okerrezpa naiz. Arraunlari bat zailtzeko garaian, zer garrantzia du bigarren ontziak? Zer garrantzi du? Niretzat kristona, ze horrik gazten duzu zer den benetako arrauna, joaz dituzu estropa pila bat, edo bintzat aukera matizute, ze bestela betrainero ez daukaten taldeak bilatu behar duzu zure tokia, hasieran ez duzu maik aurre egoteko, orduan bilatu behar duzu tokia beste elkarte batean, edo batzuk igual surta dute, kasuan ez, igual nintzen igoko lehenengo bigarren urtean. Eta orduan beste elkarte batea jutea eta zure tokia bilatzea, hemen betrainero izan da, daukazu beste bide naturalago bat, eta hor zaildu, egogortu, ikasi, eta ja behin atrainerura igotzeko, ja jokatu dituzu, estropa pila bat, bizi izan dituzu egoera desberdin asko, eta nik ikusten dut oso garrantzitsua elkarte bakoitzean edo, alba da behintzat, edo saiatzea mantentzen, betraineru horiek, azkenean horiek ematen dituzte gero atraineroko arraunlariak. Dena den, zuk behontzian egin zenuen azken urtean, bandera batzuk eskuratu zenituen, bestelako egoera batean, baina gozatuko zenuen pixka bat. Guretzat izan zen kristona, irabazten genuen, guretzat izan zen kriston disgustua jaistea, hori oso urte gogorra izan zen guretzat, eta oso gaizki pasa genuen, baina gero beste maila berago ere baita, ikusten zinen beste borroka batean, etzela, salbatzen genuen urtia edo, eta zen, igual, posible dugu banderan bat irabazi, eta 2013an irabazi nituen bandera 3-4, eta gero bai 2015an lortu genitula 8 horrela, eta liga irabaztea. Eta hori guretzat izan zen, urte oso polita, disfrutatu genuen pila bat, beste
Bai, pues arraunan bestalde hori, ez? Ja, pues irabaztea eta naiz eta beste maila bat egin zen, baina guretzago zen, la leche. Kontua da, mailaz igo zineten liga irabazi zenutelako, baina zuk ez zenuen askorik gozatu ze hurrengo urtean 2016an lehen ontzira igaro zinen. Hori nola egiten da hemen Hondarribian? Aurre denboraldian postugatik borrokatu eta horren araberako izaten da edo aurretik planifikatuta egoten da Galder? Hemen normalean ikusten da ze talde taldetikan edo zeintzu jarraitzen duten eta gero ikusten da betikan zein datorren, atea pixka bat joka. Eta gero egiten zen, garai hortan behintzat, otsaila inguruan edo, guk beti neguan entrenatzen dugu denak nahaztuta. Eta atetzen dira, dauden traineru, 2 edo 3 traineru, segun zema jende dagon, eta denak nahaztuta, eta horrela entrenatzen, eta gero azten dira ergometroko probak egiten, eta pixka bat ikusten nola dabilen jendea, eta azkenan egiten dira proba definitibo batzuk, eta gero Mikelek eta ikusten duena uretan eta nola ikusten zaitun, eta hor ja egiten da korte bat edo, eta ja osatzen dira bitaldea, bai ataldea eta bai taldea. Zuk bizi duzu zuretik, baina asko aldatzen da lan egiteko modua hauntzian egon, lehen ontzian egon edo bigarrenean? Lan egiteko modua ez, baina argi aldatzen zarena zera zu. Azkenean ere baita zuk segun zeinen onduan zauden, azkenean zuk erantzuten duzu beste modu desordin batean. Eta ere baita ja, betaldean zaudenean, zaude beste ikasteen, pero ja ataldean barruan zaudenean, nahi dituzu alik eta estropada gehien jokatu, ez dezu nahi egon hor, honik behintzat ez nuen egon nahi, estropada jokatzen dudan, eta ondo, eta taldean egon, eta konten, ez. Ja, behin zaudela hor barruan, gauzak ondo egin, eta alba duzu postu bat irabazi. Eta hori izan zen behintzat nik nola ikusten nuen, sartu nintzenean. Sartu zinen, estrenatu zinen, 2016an maila nagusian, liga nagusian, hain justu ere uztailaren 2016ko uztailaren 2 Astileroko banderan jokatu, bigarren jardunaldia zen ordukoa, jokatu eta irabazi egin zenuten. Zure lehen estropadan, maila nagusian bandera lortu zenuen. Bai, hori da. Bikeditanik debutatu genuen egun hortan, eta irabazi genuen, eta, oso egun berezia, ze azkenean, hainbeste urte eta gero, elkartean, betraineroan eta ematen zela igual, ez nekien aukera izango nuen ez baitor jokatzeko edo, eta zenbat kostatu zitzaidan horrea iristea, gero batean lehenengo estropa jokatuta irabaztea, zen, ostra, hain azkar, horrela, jode. Eta asko disfrutatu genuen, eta ematen zuen, hainbeste urtetako lanak, sari esan zuela, ez? Eta bide luze bati, azkenean jarri nola komo ginda, eta jazta, iritsi naiz, arraun egin dut, eta gaina irabazten, ez dena edo zein moduan sartu taldean, edo behintzat, erakusteko nire buruari ere, nintzela gai edo beste maila berdina emateko. Hondarribi handi batean zure lekua aurkitu zenuen, Eskola Beligako lehendabiziko urte egin zenuenean, 9 bandera eskuratu zenituen taldeak eskuratu zituen 9 bandera horiek, zelkapenan bigarren izan zineten Urdaibairen atzetik 4 punturen tarte uste dut. Bai, zaitola. Gero Kontxan ere, gauza bera, Urdaibai nagusi, zue bigarren 8 segundura. Nola bizi zuen Galder iritsi berri arkori guztia? Nahitzat urtea izan zen oso polita. Batez ere, jokatu nituen estropa gutxiak liga, ez da gizema izan ziren, 7 edo 8 estropa, eta irabazi genituen 5. Eta guztaia juntzen, irabazten genuen dena. Gero bai izan zela taldean eta oso gogorra, ze Urdaibaiek joan zigun jaten tartea, eta ja ez genituen bandera horiek irabazten, eta inztegun urtea gogorra zentzu hortan, ikusten duzu ondore ginela egiten gauza, baina behaiek azkarroa izan ziren, batez ere abuztutik aurrera. Eta baina pertsonalkin eta izan zen pasada bat. Baina gero aukera izan nune kontxa jokatzeko lehengo igandean ez, jokatu nuen bigarrenean, eta ondo, konten jokatu nulako, baina oso gogorra. Ze azkenean sartu nintzeneako taldean, ez dakit 2 edo 3 segundoko abantaia zeukaten bermeokoak, eta, karo, hortzaude, baina galdu genuen, ez genuen irabazit, eta inorrek ez dizu aseguratzen datoren urtean hor egongo zarela, aukerakin berriro. Eta momentu hortan gogorra, esaten, izan dut nire bizitzako aukera kontxa irabazteko,
eta juntzait. Eta inorek ez dit esango datorren urtean horra gongo naizela berriz, noiz izango dut horrelako beste aukera bat, igual inoiz ez. Eta horregatik parte horretik esan zen oso gogorra. Baina, bueno, ere baita, konten, azkenean jokatu nolako kontxa. Urte gaurrera egin ala, egonkortu egin zara ontzi titularrean, zuk nabaritu duzu arlo fisikoan, arraunlari bezala bilakaera hori? Bai, azkenean urteekin joaten zagozak ikasten, ondokoekin bai, referente honak hartzen badituzu, asko ikasten duzu. Eta orduan joaten zagozak ikasten, gero ere suerte izan genuen bikenitan urteotan igo ginenak edo, ere baita emaitza hona eman genula, ez genuela desentonatzen, edo sartzen gina taldean bai eta irabazten zela, eta orduan nik uste dut Mikelek ere konfiantza gehiago esan zuela guregan, eta gero eta aukera gehiago eman zigula. Guk ere nik uste dut fisikoki ere baita salto bat eman genula, urtez hobetzen jungera, eta horrek azkenean baldintzatzen du ez, aukera gehiago izatea eta Mikelen konfiantza edo lortzea. Lehen grazia egin dit, esan duzunean, ez nekien berriz ere aukera hori izango nuen, ze Galder, 3 kontxa dituzu irabaziak, 2018-19 eta 20, 3 urtez jarraian gailendu zineten Donostian, eta hori da tostarteko arraunlari batek izan dezaken sari gorena, askoren begietara bai bintzat. Zuretzat, ze esan edu kontxa irabazteak, nola oroitzen ditu sortukoak? Netzat, arraunean bizi izan ditugun egun politenak, edo zazkenan dia zuk amesten duzu, ez dakizu iritsiko zaizun, dakizu jendeak irabazi duela, eta gureta den bazen desiente irabazi zutenak, baina esan dizuan adalen, eske inorek ez dizu aseguratzen urren gurtean aukera izango duzula berriro. Eta gero ja, behin lortzen duzunean, kesten duzu kriston pisoa gainetik. Eta jazta, nik ere lortu dut, eta kriston emozioa, konten, eta gainera, arro ere bai, ez? Azken ez dut, nik ere balio izan dut honetako, lortu dut hau, eta gero ja, gero ni batekin ja konten nintzen, eta ja horrekin ja helburua beteta, baina gero ja hori, irazen dituen beste bi gehiago, eta hori ja, ez nuen nire bizitan inoz, ez nuen pentsatuko 3 kontxa irabaztiko nituela. Hondarribiak teka proiektu abiatu zenetik, 3 irabazi du Liga Nagusia 2006, 2014 eta 2015 izan ziren, zuigo aurreko azken urtea, baina ordutik ez du irabazi. Hori falta izan zaizu? Bai, falta zail liga bat, baina ez da ginoa esan, argi dago liga bat falta dela, baina ez dut faltan botzen, zentzu hortan, lortu dituan gauza guztiak, inoz ez nuen pentsatuko irabaziko nitura irabazi ditudan bandera guztiak edo txapelketa guztiak. Eta gustatuko zitzaidala, noski horretako gaude horrez, eta saiatu gera hainbeste urtetan, ez dakit, nikin ditudan denboraldi guztietatik, ez dakit 7 o 8 aldiz gehitu gera bigarren, eta noski gustatuko zitzaidala, baina ez nuen esango ere falta zaidanik. Azkenean, kirola horrela da, ez da tokatu, eta ez da ezer pasatzen. Bi hamarkada baino gehiago daramatza, Mikel Orbañanos entrenatzaileak Hondarribian, zure ibilbidean bere figurak ze garrantzi du? Ondia, ez? Azkenean, Mikel, baita izan da guk ezagutu dugun entrenatzaile bakarra, soin asko egin gabe, baina beti hor dago, txikitatik fijatzen da, bai kadetekin, infantilekin, neoitzen ez batelekin eta askotan lagundu zigula, banko mobian bai, betraineroan ginenean ez basoen koinziditzen haren estropadakin hurbiltzen zen, eskua gotzera, eta gero etxeko arraunlarientzat, guretzat izan da kriston, ez da gure impulsorea do, gure erakutsi dugu berak dena, asko zor digu berari, ze berak eman digu dena, erakutsi dugu, egin du aposto gure gatikan, ondia urte asko hemen talde oso ona zegoela, eta jende asko ere etorri nahi zuen honen arraun egitera, eta berak ere ikusi du ze jende zegoen hemen, eta eman digu aukera. Beretza aterrexago izango zen, etorri ez da izen bat arraunlari honera, ze denak ondo dagonean taldea mundu guztiak etorri nahi du,
eta berak gu badakigu agenda askori esan diola ezetz, eta apostu egin dela gure gatikan. Azkenean, emaitza bakarrik ikustearekin, bera iritsi zenean eta nola zegoen elkartea eta guain nola dagoen, edo azkeneko 23 urtetan ze bilakaera izan duen elkarteak, bai, oso garrantzitsua. Zeuk esan duzu, bertako abantari, arraunlari asko dituzue ontzian, horrek nortasun ematen dio taldeari? Bai, nik uste dut hori izan dela gure puntu fuertenetako bat. Azkenean, ni bintzata taldean egon nahi zenetikan, egon gera etxeko pilo bat, guken tiratu dugu hortikan, lagundu gera gure artean, saiatu gera kanpotik etorri direnak taldera sartzen, ongi hartzen, nik uste dut hemendik pasadien arraunlari guztiak oso gustura egon direla, ez dut uste gaizkitzen duen inorrek, bintzat hori esate dute, bintzat oso gustura egon direla hemen gurekin, eta ez diela inoiz da mutu Hondarribian arraun egiteaz, eta hori nik uste dut kulpa asko dugu horretan, batez ere etxeko arraunlariak oso ondo tratatu ditugula kanpotik etorri dienak, eta gero estropaetan eta momentu zailenetan batez ere aurrera ateratzeko egoera, nik uste dut guk hemen izan dugun etxekoen nukleo gogor horrek mese handi dugu. Ikusten da protokoloari ere garrantzia ematen zaiola herri honetan, holako ekitaldi garrantzia handia dute hemen. Nik uste du, azkenean banderen harrera eta hori, herriak ere eskertzen dula, azkenean beraiek ere bandera asko beraienak bezala sentitze dituzte, eta harrera hori egitea ere gustuko dute, eta udako egun horietan oso polita die, eta gustura egiten dira. Maila nagusian, 47 aldiz asindu duzu, bandera, aurten 50 aldeatzeko bai? A ber, egia den. Ez dakit, azkenean aurten ez dut uste gure helburua denik, gure helburua beti da, baina gure tokia edo gure ezin gera presio hori jarri aurten banderen borrokan hortan egoteko. Saiatuko gara, noski, baina aurten aldaketan handia izan dugu taldean, baja pila bat izan ditugu, gaina jende oso garrantzitsua, urte asko zeramanak maneix bezalako arraunlari bat galtzea, azkenean horlako bajak eta sumatzen die, eta gero aparte etorri aldatu dugu, ez 8 behatzi baja izan ditugu, orduan taldea da guztiz berria, aldatu da dena, gazte pila bat eman bazta aukera urten, hori delako etorkizuna elkarte hontako, eta berai bentsa veteranoenak garenak edo, erakutsi behar dugu bidea zein den, olin behar dien gauzak, eta ez da, orain izan daiteke ziklo aldaketa batean gaudela, berriro taldea berritu, egonkortu, eta etorkizunean berriro ere emaitza onak lortzeko helburuakin, baina aurten nik uste dut goizegi dela guaindikan bandera hoien borrokan edo presio hori sartzea gure buruei ez dugula bat ongi egingo. Veterano hitza aipatu duzu, Galder, Hondarribian urrezko intsignia jasotzen du, traineru nagusian 10 urte egiten dituen arraunlariak. Okerrezpa naiz, aurten jasoko duzuzuk? Aurten bikenditanik egiten ditugu 10 urte, eta berez, 10 urte egiten dienean lehengo taldean, emango digute urrezko insignia do. Horrek esan nahi du, asko eman diozula Hondarribiko arraun elkarteari, amaitzeko, zer geratzen zaizu egiteko? Nik uste dut egin ditu dela egin behar nituen denak, edo bintzat nire helburu guztiak bete ditu dela. Nik lehengo trainora iristearekin eta arraun egiteakin konten nintzen. Gero hortik gora etorri den gauza guztiakin asetuta sentitzen naiz, edo ez dakit. Badu gozia goain dikan, bestela nintzen zaintzen egongo, entrenatzen egongo, eta borrokatzen taldeakin, baina ez dukat horrela ezer berizi. Bakarri nahi dudana da, geratzen zaidan denbora ez dakit zema izango den, baina disfrutatu, esperientzia onak izan, eta nire usteko garaia iristen denean, nahi dudan gauza bakarra da lasai utzi, jakinda talde egonkor bat dagola, talde kompetitibo bat gelditzen dela Hondarribin, eta ez dela nire beharrik egongo. Eta horrekin lasai utziko nun, eta hori da nire azkeneko helburua da. Ederki, Galder responda, bien bitartean,
segi luzaroan arraunaz gozatzen. Eskerrik asko. Ez da, zer. Zui.